Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Ongi etorri Menda bikoitza podcastera, hemen gaituzue berriro ere bi astetik behin, bi lagun ari gara mikroen aurrean, sendabelarren inguruko albisteak, bitxikeria, gomendioak, hoiek dira gure gaiak, eta gaurkoan ordu erdi egingo egu, hoi bezala, eta hemen gara, hor sartzen. Bai, errenditzen ordu erdi, batzutan gehiago ere egingo genuke, hori seinale hona da, ongi etorri neritz. Eskerrik asko eta ongi etorri Garbine. Hori da, bai, eta entzulei, gaurkoan albiste bat, ekarri dugu albiste deigarri bat, Atapuerkari buruz entzute hitz egitean, edo entzuten dugunean pentsatzen dugu astarnategi batetaz, gizakiaren iraganaz eta gizakiaren evoluzioaz, baina han inguruan ze lore, ze landare, ze sendabelarrere dauden, niretzat izan daiteke ikerketa gai. Era hori da egin dutena, orduan nola Atapuerkan loratzen diren 600 landare katalogatu dituzten, aipatzeko moduko albistea iruditu zaigu, eta gaurkoan hemen hori landu egingo dugu. Hain justu biodibertsitatea zerbait esateko ohar bat egiteko aukera emango digulako. Ondoren Artemisaz arituko gara. Aurreko saioan aipatu genuen, minbiziaren inguruko 12 konposatu osagai minbiziaren kontekstuan erabil zitezkenak aipatu genituenean Artemisina aipatu genuen, eta gaurkoan Artemisa landuko dugu, landareari leku egingo diogu, baina amets egin dezagun, eta saiatuko gara halako erabilera bitxi bat eskura ekartzen, aholku horretarako izango da, Artemisa nola eta zertarako erabili, eta nahiko genuke entzulek hori probatzea, guk neu probatu dut, orain eneritzi falta zaio, probaitea. Ja kuriositatea dut. Bai, eta kuriositatea piztu nahiko genuke entzuleen artean, probatzea ere bai, eta ea zer nolako bidaia onirikoa daukazuen. Ez duzue gero ametsa kontatu beharrik, esan da bakarrik funtzionatu dizuela, eta ametsa kontatu nahi digunak, hori ere ongi etorria, bai. Gu gustura entzungo dugu. Bai. Eta gaur Atapuerkara, Burgosera joango gaitun lehenengo albiste honetan, eta aipatu didan, aurreratu didan, pixkat lurraldeaz hitz egiteko aitzakia emango digula albiste honek, ez? Hori dun. Landare eta sendabelarren kokapena lurraldea, nola begiratzen diogun lurraldeari. Hori dun. Atapuerka entzutean indusketak, etorriko zaizkigun, edo azternategia, edo gizakiaren iraganaz, evoluzioaz, ez? Eta, niretzat, denak oso jakingarria ditun, ni ez naun izan bertan, baina bazekinat joan ezkero, begia joango zitzaidala han ezurtegiaren ondoan jaiotzen den landarera. Iri bai, niri ez. Ia ziur baietz, nian eskaparateari begira ibiliko nintzela, ez? Eta, justu liburu bat egin dinat, eta, hemen albistea ekarri nahi dinat, hori liburuaren egiletako bat, Javier Maria García, argazkiak ere egin dituena, Sierra de Atapuerca, una mirada botánica, izena din liburuak. Orduan, niretzat interesgarria duen honen inguruan iaz egin unan erakusketa bat ere. Aipatu nahi dinat, bat katalogatzea garrantzitsua, ez? Atapuerka berez norbaitek egindako behaketa du nau, hau da, hemen ez ditun landaren bila joan, hemen beste zerbait aurkitu dinate, eta, benetako lan bikainari ditun egiten, ez? Baina kontua dun, 2020 eta 2024 bitartean, katalogoa egiteko helburu hartu zutela, ez? Bereziki, habitat natural hau, ikus
ikusteko habitat natural honetan zer dagoen. Niretzat oso interesgarria izan duen zerrenda honetan, adibidez 600 dituen aurkitu dituztenak, 600 landare, hoietako 300 ipini dizkinate liburuan. Batek esango dira, eta 600 ez, begira hemen norbaitek liburu bat egin badu noizbait. Konturatuko da ez dela denak abitzen. Hori da, konturatuko da ezin dela dena sartu. Baina egia duen katalogatzea aurrerapen handi bat badela, ez? Honek etorkizunean ere gehiago ikertzea esan nahi duelako, eta horietako batzuk bereziki baliotsuak izan direlako. Atentzioa eman zidan hiri ere bai ez, tamainak, ez? Bai, nik hasieran gaia planteatzerakoan hortik bai. Enfokatu ninan, ez? Landare txiki asko bildu dituztela, kasi ikusi ere egiten ez ditugunak, 2 zentimetro azpiko landareak, eta ez tinagu inoiz landu, eta gai polita iruditu zaidan, ez, landare txikien potentzialaz, edo hemen katalogazio egin duenak bereziki ondo begiratu zion lurrari, 2 zentimetrotik beherako landareak ez ditu asko, baina bere edertasun eta berezitasunagatik baditun jasotzeko modukoak naizta oso xumeak izan, da injustu egin unan Burgos hiriburuan egin unan erakusketan hauetako 24 hartu zizkinaten, baina bere tamaina 100 aldiz handituta. Orduan formatu izugarri handian ikusi ahal izateko, ez? Akaso askoren begietara ikusezinak direlako. Pixkat etortzen zaidan, ez? Argian Kelo eta Markekin atera genuen azien liburu bezala, ez? Azi bat ikusten duenanean argazki mikroskopiko batekin, edo argazki makro bat aterata, ez? Nola ikusten den, nola aldatzen den, ez? Eta landare txikiek ere... Azi bat hain iminoa izan da, gero benetako beste eskala batean ikusita ze izaera du, ez? Azi honek. Bueno, hemen landarekin hori gertatu duen. Nik berezika aipatu nahi ninak hemen, albiste hau hautatu dudanean. Bueno, hemen Burgoseko provintzia guztiaren lur edaduraz, oso zati txikia duen Atapuerka. Esaten duen Burgoseko lur edadura edo provintziaren zabalera guztiaren, superficie guztiaren 0,15 dela. 0,5. Ez duen 1% ere iristen, eta 1%aren erditi bera zeagon. 0,15 duen lur edaduraz. Hori ditun 2000 hektarea, Atapuerka. Burgoseko provintziak asko hektarea gehiago dizkin, 1.500.000 hektarea. Orduan, hemen, katalogatu dituzten 600 hauek, bereziki baliotsu duen ikustea, Burgoseko provintzia guztian 2.000 landare zeudela katalogatuta. Eta horrek esan nahi duela, Burgosko landaren lautik bat Atapuerkan dagoela, ez? Horrela esan da, ez? Kopuru horrekin... Harrigarria dun, bai. Bai, proportzioa dun 125, Burgosen dagoen landare dia guztiaren 125 Atapuerkan dago, baina Atapuerka Burgos guztiaren 1% ere ez da iristen, ez? Orduan, hau dun bereziki, liburu gonei esker, egin duten lan honi esker jakinden zerbait, eta baliozigun ikusteko, begirada aldatzeko, askotan lurralde bat ikusten dugunean, edo kasu honetan provintzia bat begiratzen dugunean, pentsatzen dugulako klima bakarrik aldatzen duela, ez? Aberastasun edo anistasuna, ez? Hau da, iparraldean, ezeago, landare hauek, hegoaldean beste hauek, eta dena berdindu iten dinagu. Nik uste dinat askotan berdinzalegiak garela, eta iruditzen zaigula landare guztiak leku guztietan egon behar dutela, ez? Biodibertsitatea hori dela. Denean denetik dago. Eta honek justu kontrako erakusten din. Eta kopurua duen hain altua, horrek ikerketarako hipotesi bat eskatzen duela. Hau da, zein da arrazoia, ez? Orduan, hemen ikerketa zientifiko bat... abian jartzeko adina interrogante edo galdera sortzen duen, zergatik Atapuerkan alako ugaritasun botanikoa. Eta ez din balio industriarik ez dagoena edo klimarena, hau da, egon litezken hipotesiak aurrez egiten diren hipotesiak ez ditun baliozkoak. Orduan, aurreko baten ere aipatu geninean, ez? Danimarkan nola aurretik ezarrita dauden hipotesi teoria zientifikoak aldatu beharra dagoen, hemen ere beste teoria zientifiko hau alegia botanikoek erabiltzen dutena biodibertsitatea modu
zapal batean edo modu edatu batean, ez? Badagoela hori aurrez suposatze hori, hori ikusi egin behar gero noraino den egia. Horregatik, ikarri dinat albiste hau. Bueno, eta zalea gaitun, sendabelar, iztegin izan dinago pozoitxu ez, baina magikoak ere ez, azken aldean geroz eta gehiago aipatzen dizkinagu. Bai. Gaurko sendabelarra aipatu genian aurreko saioan minbiziari aurre egiteko konposatuak eta osagaiak aurkitu zituztelako, Artemisa zari gaitun, baina gaur ez dinagu minbizia hitz egingo, ez? Gaur amets egiteko asmotan gaitun, bestela ere guk igual sendabelarra ez dinagu behar, baina honek Artemisak amets egiten lagunduko zigun, irakurri dinat intuizioari lotutako sendabelarra dela. Bai. Bueno, hemen itza handia ditun. Handiak. Baina landuko dinagu guztia. Hau da, hemen printzipio aktiboetaz eta hitz egita daukagun bezala ez, landarearen erabilera egoki posologia bat nola egin, aukera zeukanagu oso urrutira joateko eta oso gora joateko ere. Eta landare honek, kulturalki badizkin olako erabilerak, ez? Eta niretzat, guztiari leku egitea, gauza ederradun, eta gero, norberak ikusiko din, zerekin gelditu nahi duen, ez? Hau da, Artemisina, konposatua ikartzen ari denak, begiratu beharko din, minbiziaren bereziki tumoren inguruan zer egiteko gai den. Baina, erabilera herrikoiak biltzen ari den batek edo etnobotaniko batek bestelako erabilera jasoko dizkin. Niretzat landarea hortaraino du aberatsa, denentzat emango dula aukera, ez? Orduan, niretzat interesgarria dun, esan Artemisa, nik Artemisa hitza erabiliko dudala, naizta Artemisa vulgaris, Artemisa annua, Artemisa absinthium, Artemisa ezberdina dauzkagun, ez? Eta gaurko gai hau mugatuko dugula Artemisia vulgarisera. Orduan, Artemisa hitza erabiliko du naita, Artemisa jainkosaren inguruko mitoaren gatik, ez? Hortik datorkiolako izena. Greziako jainkosa, naturaren... Bai. Hemen sustrai mitologiko bat dago izenetik hasita, eta latinezko izena edo izen botanikoa Artemisia horti datorkio. Orduan, jainkosa hau Greziako panteoiko jainkosa, ilargiaren jainkosa, naturarena, bereziki naturaren babesle handia, ez? Orduan, hor kokatuko dugu hasteko, Bulgaris ez du esan nahi maila txarragokoa, baizik bulgoarena, eta bulgoa herria da. Orduan da herriak erabilitako varietatea. Hemen landatu ezkero, arazori gabe etorriko zaiguna, esan hau Asterazea familiakoa dela, kamamila bezala. Eta kamamila bezala, hilena edo kalendula, beste hainbat landare bezala. Berez lur eguzkitsu batean, eta lur ez oso eze edo oso itzaltsu edo laiotz batean ondo etorriko litzateke. Orduan, hau landatu egin dezakegu, baina kontuan izan inbaditzailea bihur daitekeela. Ikaragarri edatu daitekeela. Orduan, hemen ohitura izan da, hazia sortu aurretik landararen puntak erabiltzekoa, eta hemen ditugun argazkietan ere puntak ikuste ditugu, punta freskoenak, eta ez azpiko osto berde ilunenak. Landare bereziki mikatza delako, mingotxa, infusioan edan nahi duenaren zat, badu salbiaren antzekotasun bat, baina, niretzat punta freskoiek lehortuta erabiltzea genuke aproposena. Niretzat, landare hau, arnasbidetako baditu bere onurak, esan dezakegu, hartu izan dela, tripetako minak daudenean, hau da, beherakoa dagoenean, edo tripak nahastuta ditugunean, erabilera mota horiek dituela, ez? Hemen irakurtzen dinat, ugalkortasunaren zako ere... Ez du hori horrela, gehiago duen alderdi hormonalean baduela impacto bat, honek estrogeno vegetalak dizkin, orduan, ez niken bereziki hor esparru horretan landuko naizta fama hori izan baduen. Hemen gehiago duen hilekoaren inguruko mina daudenean edo erregulatzaile gisa erabili izan dela, baina hain zaila iruditzen zaien honen konsumo erregularra,
duen zaporeagatik, gure artean kamamila kostatzen bazaigun pentsatu hau bikoitza kostatzea dagoela. Eta kasu horretan, kasik hobea dela kamamila erabiltzea hau baino, Bueno, orduan, landararen inguruan hori zeukan hau esatea, naizta bestelako varietateak lorditzak egun, nik gomendatuko niken Artemisa vulgaris aurkitzea, ez? Eta hori erabiltzea. Honek ere, bere ostajean badin urdinerantzko joera. Eta aurreko saioan errura aipatu geninan hemen, eta errurak ere urdinerako joera din. Agian sendabelar magikoek diten urdinerako joera edo botadina. Badakit ilargiarekin lotura dutenek. Bale. Salbiak ere bai. Badin more urdinerako joera. Orduan ikusten dinagu ilargiarekin lotura duen hauek eta urdinerako joera duten hauek, kasualidadea magiarekin dutela lotura, ez? Orduan, hori netzat badun deigarria. Gaurko hontan, ekarri dinagut artikulu hortan oinarritzen duen, amets egin dezagun, ez? Gure gomendioa edo erabilgarritasuna beti azpimarratzekoa duen, eta gaurkoan hortara joko dinagu. Iruditzen zaidalako, barne erabileran infusion edatea nekeza kosta ingo zaigun bezala, kanpo erabilera hau erresa dela. Bai, ez hartu beharrik ez izatea. Bai, dudari gabe. Eta, usaina akaso etzain gustatuko, baina azalean emanda, erresago eramango du. Orduan, bere inguruko aipamenetan esan, erabilera magikoa, esoterikoa nahi den gisa kalifikatu hau ez, baina ikusten dinagu tradizio zeltatan badagoela gaizkia usatzeko, berriro ere begizkoa, espiritu txarrak usatzeko, batez ere gauekoak direnean. Orduan, amesgaiztoen babesle ere bai, erabiltzen duen, eta hemen kutxun gisa, amuleto gisa, erresuma batuan adibidez oso erabilia, ez? Gure erabilera magikoa zer duen terapia onirikoa egitea. Eta terapia onirikoa duen, nervio sistemaren gaineko lan bat proposatzea. Hau da, erlaxazio bat proposatzea, baina erlaxazio hori izan dadila gure gaitasun intuitiboa edo psikikoa potentziatzeko. Hemen, azalpena. Gustatu zain. Gustatu zait, gehiago entzun nahi. Asko gizaten diten hau, norberaren esplorazio espiritualerako erabili izan dela, eta bidaia astralak egiteko. Gero bidaia astral hortan turbulentziarik baote dagoen argi, eta nola lur hartzen dugun ere argi. Eta honek ez dien esan nahi beti amets zoragarrik egiteko denik. Posible delako hau hartzea ire esplorazio espirituala eta gaitasun onirikoak indartzeko, eta gero ametsa izan, adibidez, zerrenta itorpena egiten, sufritzen ari aizen ala. Adibidez, kasu real bat, du nau. Gertatu da. Gertatu da. Orduan, kontua zer da, gure norberaren mundu oniriko honen, estimulazio bat eta sari garela, ez? Ez liken inola ere esnatutakoan nekea suposatu behar. Hau egiten ere izenela nekatuta esnatze baldin baiz, eta gauak intensuak baldin baitun amets mailan, baina prezio bat pagatu behar badun, esaten dinate ez, itxaroteko. Eta usteko, bolada hortan, da gero berriro ekiteko, ez? Hemen niri atentzia eman zaidan, Megan Kendrick ikerlariak egin din lana, honen inguruan, eta berak esaten din, norberak ez ametsa bakarrik, bizitzan etapa batetik bestera pasa behar duenean, eta hemen duen mugako landareak edo deitzen zaien, ez? Hau da, norberak aurrera egin behar din, baina askotan ezinean zeagon, ez? Naiz da jakin pauso hori eman behar duela, agian zeagon bertan goxo, blokeatuta, autosabotaia, nahi ditunan arrazoiak, baina antxe geldik, ez? Eta Artemisa ez duen geldik ustekoa. Mugiarazten din. Mugiarazten din. Orduan, bidaia hortan, eta leku berrietarako bide hortan lagundu egiten din. Zergatik, dimensio berrietara eta pensatzeko era berrietara eramaten duelako pertsona. Eta gauza potenteak ari gaitun esaten. Bai. Bueno, eta berako hori garbi aipatzen den. Nik ez dinan ere hitzetan esaten hau, bere hitzetan esaten dinat. Orduan, espazio eta espazio mental ezberdinen arteko mugimendua
sortarazteko dun landare hau. Baina aldi berian izaera babesle handia duelarik, ez? Orduan, niretzat gero baita ziagon ametsak gogoratzearen gai hau, ez? Ametsak gogoratzeko ere azpimarratzen dinate hortarako erabili izan dela. Hori galdetu behar ninan, Artemisarekin amesteko aukera gehiago, gauean ametsak egin genitzake, baina gero gogoratzea bermatzen din ametsoiekin edo... Berak esaten din proportzio portzentai handi batean baietz, hori ekarriko duela. Eta aldi berean, ametsoiek gure nerviosistema baretzen doan neurrian ametsetan pertzepzio psikikoa, barne hausnarketa hori sakontzen goazen neurrian gure egoera intuitiboak erresago agertuko direla eta baita egoera visionarioak ere. Aurrez ikusi halko ditugula, hainbat gauza. Orduan, interesgarria duen. Berak bai gomendatzen din ilargi betearen bueltan hasteko hartzen. Ados. Orduan, egun batzuk lehenago edo izatea zeagon. Hemen landare lehorraz ari gaitun. Karo, nik infusio hartu eta proba egin dina eta hau, baina infusio hartuta ez dina lortu ametsik eta bai tripak nahastea. Orduan... Dana gaizki gara. Bai, gaizki. Orduan, infusioak kostata hartu, majo kostata. Sufritu, eta gero gainera... Eta gero, ametsik ez, eta esan, hau zertarako zen, ez? Honek ez dit lagundu benetan. Orduan, bestelako erabilerak zeuzkanagu. Noski, bat oso urduri baldin badago, eta baldin baduka digestio txarra edo gehiagea faldu duelako hartu dezake, baina ziurrenik horreztio amets mota hau ekarriko, ez? Gero, batek egiten baldin badu, infusioa kopuru izugarria, hau da, litroak egin, eta bainerara bota eta bainu hori hartu, erabilera hau ere baziagon, posible dun. Beste askok egiten diten, zu eman eta kea, hau errurarekin aipatu genian, honen kea logelan barreiatu. Inzensu bat balitz bezala. Eta hori ere aukera bat dun. Eta usaina zer moduzkoa di? Zaporea bezalakoa? Bai, antzekoa. Eta gero ke horrekin egin behar dun lo. Orduan, niretzat hau oso erakargarria ez dun. Eta gero daukan, modu xume bat, kontuan izan da landarea handia egiten dela eta edatu egiten dela, lehortu eta egin poltsak. Telazko poltsa hauek, izpilikoarekin da egiten dien bezala, zakutxoak, egin zakutxo edo poltsa, eta norberaren buruko edo almohadaren azpian ipini. Esaten da, ertzean, norberaren sudurrak jaso dezala, usain hori. Orduan, hoi ditun, eskura ditugun aukerak, baina nik probatutakoa dun beste bat. Eta izan dun, Artemisa lehorra hartu, eta oliotan beratu. Nik ekilaure olio batean beratu ninan, norbaitek almendra olioa, oliba olioa erabili nahi badu ondo, sesamo olioa ere bai, hau, ontzi batean ipini eta oleatoa egitea dun. Orduan, zenbat? Erdiraino ipini ninan, landare desente neukalako, 3 bat ipintzea ere ondo. Eta hau utzi behar duen 30 egunean, utzi behar duen beratzen. Hau lehorra izan da nahi baldin badun, udan egitea daukan, orain entzuten ari denak berehala egin nahi badu, eros dezake belardendan, Artemisia vulgaris, erosi 30-40 gramoko pare bat pakete edo, ikusi noraino hartzen duen landareak, eta 3 bat ipini olio batean, eta egin Maria bainua. Azkarragoa duen, eta berdin oleato bat egingo duen. Eta zen Maria bainoan Maria baino bat gehien ez ordu bete. Ordu erdi, 3 ordu laurden, eta gero utzik gau osoan bertan, taparik ipini gabe beratzen jarrai dezala horrek, gehien ez ordu bete. Kontuan izan, litro bat olio ikaragarri dela, ez dugula inbeste behar, askoz gutxiago behar dugula. Maria bainoan ez badu nahi 30 egun zain egon. Hori zain egon, bai. Eta gero goizian iragazi, kendu iragazki metaliko batekin landarea, gero oial trinko batekin berriro iragazi, partikula txikienak ondo kentzeko, eta hori dun berez, oleato hori Artemisa olio batekin dun, Artemisa oleatoa. Hau dun, kopeta eta begi kontran, lokiak, hoietan igurtzi, bereziki 2. begian igurtzi, tripan, zilborraren bueltan igurtzi, bularraldea ere oso ona igurtzitzea, nahi leheneko gunean astuen zitzaidan handa bigarrengoan igurtzi ninan baita bularraldea, hor gehiago usaitzen dun, eta oinak. Oinak igurtzi ez ola olio gehiagirekin, galtzerdiak ipinez ikintzeko, eta, erlaxazioa bai, nabarmena, eta ametsak ere bai. Orduan, hau ilargiaren bueltan egin dinat proba, ilargi berriaren bueltan ere egin dinat proba, eta aurreko batean egin inan, gorputz osoan igurtzi. Eta nabarmena ametsa, neritz. Bai.
eta gainera ideia oso interesgarriak eman zizkidan amets bat. Orduan, bueno, hemen hor daukagu, ez dina desango hirugarren begi erikitzaidan, intuizioa, bueno, urrutik ez joan, favorez, pertsona flipa errexak ez gaitezela izan. Baina, bueno, hortzia ono hori, eta nik 300 mililitro egin izkinan, hor mordo bat zeukanat, denbora luzerako. Bueno, niri kuriositatea bintzat piztu didan, da ni banaun asko esan da gutxi egin, baina hau, probazan. Hitz ematen dinat. Bai, eta gero, pentsauzazue krisi garaietarako, edo olako askotan kanpoan erantzun bila gabiltzanean, da ez denean erresa, batzutan ez den bat ere garbi ikusten, ez, nundik jo, bueno, norbere barruan, maila hortan erantzunak aurkitzeko tradizio handiko landarea dun, horretarako erabiltzen duen, Esan behar dinat, hau ezin duela erabili aurdun dagoen batek, edo eskitzaroan dagoen emakume batek ere ezin din, ama izateko bidean dagoen batek ere ez duen gomendatzen, tuiona maila handia duelako, eta gero, bueno, kanpo erabileran segurua du, baina barne erabileran gibeleko arazoa dituen batek ere ezingoliken hartu, bueno, badizkin kontrakotasun, albo ondorio eta interakzioak, orduan, bueno, kasu hontan, azaletik kopuru on bat, printzipio aktiboen kopuru bat, on bat barneratzen dinagu, eta oherakoan hortarako zeukanagu erabiltzea. Oso ondo, nik hitza eman dinat, eta entzulek ere, bueno, norbaitek egiten badu, esan duguna. Gustora entzungo dugu zein diren emaitzak, eta ametsez gogoratzen zareten, edo ze gertatzen den. Gu hemendik 2 astera itzuliko gaitu, bitartean hau eta gainontzeko saio guztiak argia.eus eta bizibaratzea.eus atarietan aurkituko dituzue, eta ondo izan, eta zaindu. Hori da, aurren arte. Eta ametson. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.